Aurreko ariketan egin genuen bezala, ariketa honetan ere katua beharrean beste objektu bat erabiliko dugu. Horretarako, hasteko eta behin, katuaren objektua ezabatu egingo dugu. Horretarako, eskubiko botoiarekin sakatu eta ezabatu. Bigarren urratsa, gure objektu berria kargatzea izango litzateke. Horretarako, gogoratu hemen agertzen diren botoietatik bigarren hau erabiltzen genuela. Bertan, gure objektua dagoen karpetara joan beharko dugu, nik dagoeneko nire karpetan dauzkat. Kasu honetan, semaforoaren ariketa egingo dugu. Scratcheri itxoin behar zaio. Ikusten duzuenez, semaforo baten ariketa egingo dugu honetan. 4 mozorro dauzkagu, lehenengo mozorro moduan itzalita jartzen duena kargatuko dut. Eta badaukagu dagoeneko gure objektua kargatuta. Aurreko ariketan egiten genuen moduan, hurrengo urratsean itxura pestainara joan beharko gara eta beste 4 mozorroak kargatuko ditugu. Horretarako hemen inportatu eman da, berdea, gorria, eta horia kargatuko. Bueno, badauzkagu gure ariketarako beharko ditugun 4 mozorroak edo 4 irudiak. Orain, gidoira etorriko gara. Zer da egin nahi duena? Bueno, egin nahi duena da semaforo baten itxura ematea, semaforo baten funtzionamendua imitatzea. Horretarako, betiko moduan, ariketarekin hasteko kontrola kategoriako banderita sakatzean pieza erabiliko dugu. Eta nik nahi dudana da, banderita sakatzen dudanean, semaforoa beti berdean jarrita hastea. Bai? Nire hasieran semaforoa berde egongo da. Horretarako, itxura kategoriatik hemen lehenengo pieza hartu beharko dugu. Aldatu mozorroa jartzen duena. Eta hemen horia beharrean berdea okeratu beharko dugu. Beraz, dagoeneko nik banderitari ematen badiot ikusiko dut nola semaforoa berde jartzen da. Berde jarri ondoren, 3 segundu itxoitea nahi dut, eta 3 segundu pasa ondoren semaforoa horian jartzea nahi dut. Horretarako, kontrola kategoriako 1 segundu itxoin pieza erabiliko dut, eta segundu bat beharrean, esango diot, 3 segundu itxaroteko. Eta 3 segundu itxaron ondoren, itxura kategoriatik berriro ere aldatu mozorroa pieza hartuko dut, eta kasu honetan dagoen moduan utziko dut. Horia mozorrora hartzeko hain zuzen. Behin hau probatu dezakegu, ikusiko da nola 3 segundu pasatuta horia. Horia dagoenean, 2 segundu hori zegoen ostean, parpadeo pare bat egitea nahi dut gorri jarri aurretik. Hau da, argi horia itzali eta piztu egingo da 3 aldiz, gorriz jarri orduko semaforoa. Horretarako, lehenengo eta behin, kontrola kategoriatik hemen 2 segundu itxoiteko esango diot. Argi horia 2 segunduz egongo da piztuta. 2 segundu pasa ondoren, zerbait parpadeo hori nahi dut egitea 3 aldiz esan du. Horretarako, kontrola kategorian badaukagu errepikatu 10 aldiz jartzen duen pieza bat, pieza hori hartuko dut, eta 10 aldiz beharrean, 4 aldiz egiteko esango dut. Zer egingo dut 4 aldiz? Bueno, itxura kategoriatik aldatu mozorroa pieza hartuko dut. Horia beharrean itzalita jarriko dut. Kontrola kategoriara itzulita 1 segundu itxaron jartzen duen pieza hartuko dut. Eta 1 segundu beharrean 0.5 segundu jarriko dut. Ondoren, berriro ere, itxura kategoriatik horia. Eta bukatzeko, berriro ere, segundu bat itxoin, eta hemen, berriro ere, 0.5 jarriko dut. Hau, probatu daiteke, ikusiko dugu nola berde dagoen, 3 segundutara hori jartzen den, hori 2 segundu ostean parpadeoak egiten dituen. Eta bukatzen den. Nik parpadeo horiek azkarrago egitea nahi badut, hemen 0,5 beharrean, demagun 0,3 jarrita, parpadeo horiek azkarxeago egingo ditu.
behin parpadeo horiek eginda, nahi dudana da semaforoa gorrian jartzea. Horretarako, aldatu mozorroa, eta hemen gorria aukeratu beharko dut. Eta gorrian ere 3 segunduz egotea nahi dut. Horretarako, eta hau berriro, 3 segundu. Besterik gabe, semaforoaren ariketa hau bukatzeko, kontua da, semaforoa gorri jartzen denean, gero berriro berde jartzen dela, eta berriro prozesu guztia errepikatu egiten dela. Eta horrela, bukle batean sartuta egoten direla, behin da berriro errepikatuz prozesu hau. Horretarako, badaukagu hemen, kontrola kategorian beti jartzen duen pieza bat, eta orain arte sortu dudan puzzle guztia, beti pieza honen barruan sartuko dut. Horretarako, hau gerturatuta nahikoa izango litzateke. Ariketa bukatuta egongo litzateke, probatu dezakegu nola funtzionatzen duen ikusteko, hasieran berde egongo da, hori parpadeoak egingo ditu, eta gorri jarriko da. 3 segunduren ostean, berriro berde jarriko da, eta horrela bukle batean nik ariketa geratu arte. Bukatzeko gogoratu ariketa gorde.